Kaixo lagunok, berriz ere, astelenero bezala hemen gaituzue gure saioarekin. Kaixo lagunak, astelenero bezala Zaratakada saioarekin bueltatu gara. Eta ikusten duzuenez, oraingo honetan Bizarrarekin etorri naiz. Bizarrarekin zergatik? Bizardunak taldeari elkarrizketa egin diogulako. Euskal Herriko folk talde berria, euskalduna. Gainera, gure oroimenerako bost artean, Dalekaun Respira taldeko Fede ekarri dugu abeslaria bere bost diska gogokoenetaz hitz egiteko. Beraz, ez zaitezte zuen bezalkietatik mugitu, Zaratakada astera doa. Bueno. Ya sabemos cómo son. Oleoak, oleoak. Ellos saben quiénes son. Euskal Herriko oleoak. Ya sabemos cómo son. Oleoak, oleoak. Ellos saben quiénes son. Euskal Herriko oleoak. Los que no pueden pactar Oleoak, oleoak. y van llorando sin parar. Euskal Herriko oleoak. Ya sabemos cómo son. Bai. Bla, bla, bla. Itxaron minutu bat. Bai, zitxa. Cocaína en Battersea. Bueno, gaur Oreretako jaietan, Bizardunak taldearekin. Gabon, Gabon. Bizardunak, zergatik Bizardunak? Eta zergatik ez? Hobeto geratzen da gizona bizarrarekin. Ez diozue Gileti inolako propagandarik egingo. Hori da frantsesa. Ez dugu ezer izan nahi frantsesekin. Marx, Lenin, Rafa la Reina. Rafa la Reina! Akizu Eusko Alkartasunan badaudela opuseko tipoak. Ez dakit zen Rafa la Reina, beste famosoa. Rafa la Reina bai. Opusekoa fijo. Opuseko, ez? Sozialdemokraziaren kontra gaude Bizardunan. Lenin, eta orain antzo jakitua. Oreoetaz hasi gara hitz egiten nahi gabe. Bai. Baina oreotaz hitz egiten hasten baldin bagara, behar bada ardantza aterako da hortik, eta gaizki aterako da orduan entrevista hau. Oreo bat, azalduko diguzu ezer den oreo bat. Euskalduna esaten duena dela, baina benetan ez duela horrelako gauzarik egiten edo bizitzen. Adibidez? Adibidez? Ardantza, Ardantza. Ardantza, Ani Gartiburu. Xabi Alonso. Kozineroak. Fernando Llorente, oza, mayuskulekin. Hori izetez, espainola da. Egiten duenean horrela selección espainola. Nik galdera badoka, zergatik ez atletikek ez dioten debekatzen bere jokalariei Espainiako selekziora joatea. Bitan saiatu ginen Nafarrak Bilbon sartzen. Lehenengoan hil Zumalakarregi hil ziguten, bigarrenan ezin sartu ere, konponduko dugu azkenean hori. Esan didate, Aznarrek Bizarra utzi nahi zuela, baina azkenean ezin eta bibotea. Zergatik? Baina ez du inoiz biboteak enduko. Zergatik? Zikatriz bat daukalako hemen, Nafar batek eginda, putiklu batetan. Tipo hori muñeko deitzen zioten. Benetako historioa da hau, Bai. Berak gainera Aznarren aitona, Nafarra zen, horregatik da intxarra. Zerren inork ez du inoiz esan, Nafarrak pertsona onak garenik. Gipuzkoarrak bai. Los que mataron con Aznar. Oleoak, oleoak. Los que dicen la roja. Euskal Herriko oleoak. Ya sabemos cómo son. Oleoak, oleoak. Ellos saben quiénes son. Euskal Herriko oleoak. Antitaurinos que van Oleoak, oleoak. a la plaza a merendar. Euskal Herriko oleoak. Ya sabemos cómo son. Oleoak, oleoak. Ellos saben quiénes son. Potra handia dituzuela diozue. Bakarrik bi. Baina Baina oso Nafarrak. Potro eta hitz egiten badugu, izango gara potro gehien daukan taldea zenen, 20 potro ditugu. Bueno, gaur etorri zarete Nafarroa Maritimora kontzertua eskaintzera. Egia esan duzu. Zer da, lehen aldia ibiltzen zaretela enbetik, ala? ez Sopelana Megonga. Sopelan. Bizkaixa izan da beti Naparru o Castilla. Bizetati bat, segula ez den Bizkaixa como tal. Errioxar batek inauguratu zaban, hemos otzan karta pueblo, Don Diego López de Aro Errioxarra zan. Que inor estoizela etorri esaten, ni Bilbon bizina ez, baina... Inor estoizela etorri esaten, Errioxar baten hemos otzan karta puebloa Bilboi. Que hemen gauza gaber nundi gatozen da noleagoia zen. Bueno, zer aurkituko du gaur jendeak zuen kontzertuan?
zer aurkituko du. Bai. Farra. Akople asko. Akopleak Ueri, nahi beste. Bizarra, egurra, farra eta indarra. Indarra. Azkeneko kontzertuan ikusi nuen zuen abeslarietako bat, lata bat burua zapurtzen. Gaur ikusiko dugu espektakulo bereziren bat, ala... Osekitu, ez dakigu. Auskalo. A ver, Sorpresa. Auskalo da bizardunak. Apolo 11, enbio berre. Apolo 11 garren errebio. Astronauta barruan darela. Armstrong barruan. Louis Armstrong, Neil Armstrong, Lance Armstrong danak, Armstrong danak. Beso gogorra dauken danak, gaur errebio. contador. Bueno, eskerrik asko, ondo pasa ezazu eskenatokian. Esango diguzu gero. Eta, bueno, ardantzari pasatuko diogu. Pasatu. Zuen bidea, beste zari. Ya sabemos cómo son. Ellos saben quiénes son. Sale rico, Kaixo, gaur gure oroimenerako bost artean, Dalekaun Respira taldeko Federekin elkartu gara, eta berak bere bost diska gogokoenak zeintzuk diren azalduko digu. Gabon, Fede, bueno, Gabon, arratsaldeon. Zer ekarri dugu? A ber, nire bost diskak, horan betidanik entzunan bost diskak, bueno, txikitatik. Lehena da Euskorri, Euskal Herrian euskeraz. Kopiatu duzu ikusten duena. Kopiatu dut, Bai. da honena, mutilek kopio berri, beti, musika. Eta nik entzuten duen musika hau txikitan nintzenean nire osabaren kotxean. Eta gore, itxerezko goretxe daukat buruen, joanean nire osabagaz. Eta beti goretzen naiz, entzuten dudanean, nire osabaren momentu horretan kotxean. Hori da nire lehen lista. Oskorri, ez genuen espero, Ez. Zugandik ez. Gero beste diska bat zen, joder, txikita bana 10 urte nuenean, 8. mailan ikastoraz zijoaz mutila jartzen zuten beti diska bat. Beti berdina. Eta nik, ostia, zen musika da, claro, 10 urte gaz duzu galdetzen, nagusei. Eta orduan entzuten nuen musika, gero, azken hasi nintzen entzuten musika asko eta entzuten nuen talde bat, eta justu agertzen zen abesti hori, kasualitatea. Eta zen, kortatu Jimmy Jazz abestia, eta beti entzuten dudanean, goratzen dit, momentu hori ikastola, autobusak, 8. mailakoak entzuten horan krestagaz, koloreak, hasi ziren ere ematen, kolorea, idea itxesko kolorekin eta oso ondo. Kortatu. Gero ja, 16 urtegaz, 17, Amodio etorri zen... Amodioa, alkola, txosnak, txonetan jaietan, entzuten beti taldea eta orain entzuten dudana, eta etxerezko taldea, niretzako etxerezko taldea euskaraz, Delirium Tremens. Gaur egun entzuten den taldea oraindik txosnetan, eta etxerezko taldea. Hori da, Euskal Herrian arazo bat jarraitzen dugula, zure gaztetasunaren musika entzuten. Hori, eta entzun behar da gaurko musika ere. Badakizu, atera dela Delirium Tremensen tributo bat. Gaur egun oso modan doren tributoak, eta tala da Delirium Tren Ez. HT-aren kontrako izena duen talde bat, eta gainera dira HT-a pasatuko den herri batekoak. Uste dute Abadiño, Elorrio inguru horretakoak dira, Delirium Tren Ez. Así que Alice joko dute asko zu. Entzuna daukat, jo genuelako Bilbon eta jotzen genuen haiekin, baina azken momentuan ezin zuten. Ezin zuten jo. Urrengo diska? Urrengo diska, ni pelikula baten entzun nuen, eta da U2, With or Without You, txerezko taldea, txarrena da politikoki zer pentsatzen duten.
Baina, bueno, Jendea nagusitu egiten da, bai. nagusitzen egiten da, eta niretzako musika oso Oso ona. Zein pelikuletan ikusi zenuen? Ba, ez nahiz gogoratzen. Irlandako temako bat, ez nahiz gogoratzen. Zegoen, gose greba modukoa eta agertzen zen musika, eta hasi nintzen bigia bilatzen. El nombre del padre, igual, el nombre del hijo. Bai, el nombre de sobrino. Ez quedaos biak. Eta azken taldea da, beste kopia bat, akizue, mutiak eta neskak, kopiatu beti. Los Fabulosos Cadillacs. Eska tasoa talde bat, argentinarra, Vasos Vacíos. Hau da, ni maite nintzen abestigaz, eta gaur egun daukan abestean, nire neska lagunegaz. Argentinarekin izan duzu harreman berezia, egon zinen Penadas por la Ley taldean, beraiek argentinarrak ziren edo... Argentina ziren eta egon nintzen beragaz, kontzertu Euskal Herritik, eta oso ondo pasatu nuen jotzen bateria. Garai horrela bateria jotzen zenuen, Zankadilla taldetik ateraz, bukatu zenitunean Penadas por la Ley hasi zinen. Bai, justo behar zuten bateria bat eta enteratu nintzen, eta presentatu nintzen. Gustokoa taldea, eta beragaz egon ginen, eta itxezkoa, eta... Hau da, ikasi nuen Argentinako talde... Ezagutu nuen, eta berak pasatu zitzaren CD-ak, beti piratea duta. Eta talde oso onak daude Argentina. Txarrena da, ez dela heltzen, ez daude medioak. Orain internetagaz dago gehiago. Eta Penadas por la Leyrekin bukatu, bar kontzertu egin bukatu zenituen, orduan Oikobraz sortu zenuen. Bai, sortuta zegoen. Eta pitxatu zituzten. Bai, deitu zidaten eta hasi ginen, zeraman urte bat bakarrik, eta gero eman genuen 3 kontzertu, hiru urte eman genuen, eta oso ondo, nire bizitzako egon ezen talde honena. Espero dut Daleka Respira izatea. Eta hori da, orain, gaur egun, Daleka Respira taldearekin, bi abeslari, perkusioa, alboka... Talde berezia, egin duzu antzerkia eskena gainean. Bai, nahi duguna egin edo esken musikagaz teatro egotea. Eta teatro horretan jendea partea hartzea. Hau da, egotea kontzertuan ikustea eta izatea, ostras. Eta parte hartzea teatruan eta talde barruan. Gu bakarrik jotzen dugu musika, baina duguna da, ez bakarrik musika eskain du. Zuen kontzertua doana, aktore bihurtuko da, de facto. Aktore eta espektakuloa, sensazioako lan apurbet, ostras, esatea horretan arrazoi daukagu, eta gauza asko ikusiko du, eta barre egin du ere. Bale, Basuriko jaietan egongo zarete, zein egunetan? Egongo gara urtarrilaren 11an, txosnetan, Krimen y Castigo, Esne Beltza eta gero. Eta hori egongo gara, taldea. Eta gero ja, gelditu gara, diska prestatzeko. Eta diskan egongo da, egongo den gauza berria, esango da, egongo direla bi formatoa ezin dudana esan, izango diren, salbenta, eta espero dugu, otsailerako egotea. Oso, ondo, Fede, eskerrik asko etortzeagatik, eta, bueno, badakizue, 11an, Basauri txosnetan, Daleka Respira, Krimen y Castigo, eta Esne Beltza. Besterik gabe, datorren astera arte.